dugu. Kaixo, ni Lucia naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Inez naiz eta antzerki honetan lordoka izango naiz. Kaixo, ni Carla naiz eta antzerki honetan erdia izango naiz. Kaixo, ni Claudia naiz eta antzerki honetan Untxitxoa izango naiz. Behin batean Untxitxo bat Dordokaren etxera joan zen. Tok, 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 nor da? Untxitxoa naiz, bihar lasterketa bat egongo da. Bale, lasterketara joango naiz. Bihar ikusten gara, bale? Bale, agur. Lasterketa hasi da. Pum, pum, pum! Irabazten, mama! Lasterketa irabazten behar dut bai edo bai. Lo egingo dut. Dordoka oso mantxo dago. Ara, bihar autoen nago, baina ni oso mantxoa naiz eta oso mantxo kote naiz. Eta arbia esnatu egin zen. Kaixo, Erbia. Kaixo. Nire lasterketa bat ere gara beten eta ere bazten noa. Agur, agur. Kuluxka bat emango da. Ara, Erbia no dago. Orain nire lehengoa dago. Seguro irabaziko dut. Eta Erbia esnatu egin zen. Irabaziko dut. Bien, irabaziko Mami pentsatzen nuen irabaziko dutela eta Dordoka baino azkarragoa naizela. Eta antzerki hau bukatu da.